Elorrio Bizkaiko barrukaldean dau, Durangaldean kokatuta, eta barrukaldeko herria da, eta menditsua, rurala, eta natura ederrarekin eta polita. Herria, uria, hiribildua sortu zen 14. mendean, ez? Momentu horretatik elementu gutxi daukagu, konserbatu dira, baina bai dago adibidez harresiaren ate bat, ez? Hori eta hor gelditzen diren eraikin batzuk deskribatzen digu Erdi Aroa adibidez. Amerikatik, Sevillatik ekarritako diru guzti hori erabili zuten hemen jauregiak egiteko, ez? Jauregiak esan nahi zuen, edo adierazten zuen pertsonaren aberastasuna. Gero ikus dezakegun basilika erraldoi hau, herri txiki baterako izugarria den eraikin bat, gurutzeak, 9 gurutze, Bizkaian dagoen multzo handiena herri baten, eta leku guztietan harriak eta leku guztietan ondarea. Guri gehien gustatzen zaiguna hau da, ez? Zenita auzotik Arginetaraino joaten den ibilbidea. Hemen beste estiloko gauzak ikusten dira, batez ere errotak, baserriak, garaiak, iturriak eta zerikusirik daukan apur bat, lehen, Elorrio sortu baino lehen, hemen zelan jendea auzoetan bizi zen eta zelan bizitzen ziren, azaltzen da apur bat, ez? Nekropoli hau edo Argineta bere osotasunean konsideratzen da edo Euskal Herriko erreferente kultural bat, garrantzitsuenetariko bat. Multzo honek osatuta dau 21 hilobik, hilobi hauek monolitikoak dira eta suposatzen da direla 8. mendetik aurrerakoak. Eta gero 5 hilarri hori bai dira elementurik garrantzitsuenak edo, 5 daude. Hilarri hauek uste da hilobiak baino zaharragoak direla, inkluso 6., 7. mendekoak, eta dauzkaten ikurragatik eta suposatzen da kristautasuna baino lehen eginda daudela. Inguru honetan egin diren induzketetan jakinda edo ondorioztatu da hemen bizitza zegoela, inkluso 7. mendea baino lehen, 5. mendean edo 6. mendean.